nik hemen frontoien zapatu domekara etorten gintzen zanolgetan, eta bueno, klube sortuteko gauza hori lagun baitek ezagosten ia lagundu aldoten, eta bueno, horretan imini gintzen zan, eta martxan gauz. Azkenan klube bere sortute maiatzetik dau, pasaren urteko maiatzetik, eta bueno, kaptazio arloan eta ibiltzeko kampus egitea bururatu jakon, baina bueno, halan dabe oso evoluzio hona eukin dugu gure klubek, hasi gintzen klube sortu gurean 11 pelotari gaz, eta ontsu bertan 30 deko guz, osea, piloa deko guz. Eta ikusten danez, daneri neska, mutiek eta danerik animetan jako. Kampusena izin deolan ide bat indizela mai gainean, ia herriko ume asko, beste futbolean edo saskibalaien eta lehiatuten da bizenak, aukera hori aukiteko. Kompetizioan espada be, frontoide sartu eta ekintzak aurrera aten da, eta holan iminiu maire, eta Zeberion lehenoko aldia egiten dugule, baina oso ikusten da, oso onartu izin dela umean gaitik.